Durangaldeko behargintzan zerbitzu desberdinak eskaintzen dira. Zerbitzuetariko bat prestakuntza da. Urtean zehar ikastaro desberdinak emoten dira. Egia esan da, azkenengoko urtietan zeharkako gaitasunak lantzeko ikastaruari indarre handia emoten deutzagu. Ikastaro mota hau 2004tik gabiltza antolatzen, eta ikusten dugu, parte hartzen daben pertsonak asko eskertzen dabela ikastaro mota hau. Euren ustez oso baliagarrize eta lagungarrize delako lan bilaketa prozesu horretarako. Ikastaro honetan lantzen dizen gaizek oso erabilgarrize dizela esaten deuzkue. Orduan, kontutan izen da, parte hartzen daben pertsonen iradokizunek eta balorazioiek, aurrerantzien be ikastaro mota hau eskaintzeko asmoe dago Durangaldeko behargintzan. Ni hola etorri nintzen, lehenengoz oso desmotibatuta denbora asko lan egin barik, eta pentsatzen oso, aber zer aukera ero zer emoten doztien hemen. Ikusiot, kursua eginda gero, nazela beste persona bat, oso positiba, ilusia handiagaz, eta ez bakarri nire goeran dagozen moduko personantzako danentzako. Ni pentsot, hau egin bidule, egin biko zala jente guztiak. Ekintzaile berri bat Durangaldeko behargintza datorrenean, aholkularitza eske, bere jarduera barri bat martxan jartzea nahi duelako, hemen saiatzen gara apur bat bide hori erresten, ez? Zaila da jakitzia, nondik hasi, zeintzu pausu jarraitu, orduan aholkularitza eskaintzen dugu, bai zeintzu tramite dian derriko reskuak eitxia, segun zenbatetako inbertsioa duen proiektu horrek, finantzak eta eskatu behar dan ala ez, eta diru laguntzen inguruan zeintzu baldintza bete beharrian eskatu ahal izateko. Da baitza, eskaintzen dugu prestakuntza, lehenengo momentuan, enpresa sortzeako momentu horretan, jakiteko zer suposatzen duen norberen kontura biarraitzia, da gero jarduera hori martxan dauenean, merkatu horretan enpresa hori jarduera hori finkatzeko bai. Ni gure naban zabaldu espresio tailer bat, Durangon, eta nire nebak ezagoztan behargintzara etorri zala, eta asko lagundu zotziela, eta ni bebai etorri nintzen, eta hori, asko lagundu nabe. Nire proiektu egiten, bai niretzako eta bai diru laguntzei begira, ez?